9:46 horri guzti horri buruz galdetuko digu gure gaurko gonbidatuari, izanerekin gurekin dugu Lander Martínez, Ubarreko diputatua. Martínez jauna, egunon. Aixo, egunon. Aipatzen genuen, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak horixe jarri duela mai gainean. Espainiako bueltatik ero kirol txapelketatatik bakarrik ez, Eurovision bezalako musika jaialdi erraldoietatik ere kanporatzea Israel. Zer iruditzen, berandu egia aldator? Beno, minimoa da, ez? Egin behar dena Israelen presentziarekin nazioarteko esparruetan. Guk badramagu denbora asko eskatzen horrelako neurria kartzera, gainera Espainiako gobernuak ere aprobatu zituen duela pare bat uste, hainbat neurri, hainbat neurri, ez direla bakarrik horrelakoak, ez? Eurovision eta kirolarekiko, baizik eta armen zirkuito, armen salmenta, embargoa eta beste batzuk, eta genozidio bat gelditzeko egin daitekeena beti gutxi da, ez? Egin behar dugu ahal dugun guztia, aurrerago joan behar gara, ez da dira bakarrik harreman politikoa, baizik eta harreman komertzial eta diplomatikoak ere apurtzea lehen bailen, eta horiek izan behar dira pausuak, eta gainera uste dut, kasu honetan, estatuko gobernuak ematen ari dituela pauso batzuk, aitzindariak direna, gero beste Europako estatu batzuek erabaki berberak hartzeko, ez? Aitzindari paper hori ikusi dugu komunikabide askotan, Pedro Sánchezi berari jartzen diotela lidergotza paper hori. Ikuspegi hori partekatzen duzu, Sumarretik, edo uste duzue zuek izan zineten aitzindariak? Beno, argi dago, Pedro Sánchez presidente den einean beti hartuko du merituren bat, baina uste dugu baita ere gure presentzia gobernuan, eta ez bakarrik gure, baizik eta dagoen aliantza, dagoen koalizioa baita ere gobernua bultzatzeko, ez? Eta haien posizioak lagundu egiten dutela, horrelako posizioak izateko gaur egun. Egia da, guk izan dugula lehenengo momentutik oso argi zer gertatzen ari zen Palestina, nola genozidio bat ematen ari zen, eta zeintzuk ziren Netanyahuren intentzioak, eta horrek eraman gaitu, adibidez, duela urte erdi aurkeztera lege bat arma embargoa egiteko, eta orain hori aurrera joan egin da. Baina nik uste dut eztabaida ez dela kapitalizazio politikoaren inguruan, baizik eta genozidioa gelditzeren inguruan, eta hor dago garrantzia, eta hartzen diren neurriak da garrantzitsuena, bai Pedro Sánchezek edo Yolanda Díazek edo zeinek aurkezten baditu edo lortzen baditu, garrantzitsuena da neurri hauek lehenbailen hartzea. Euskaditik egiten ari diren aurrera pausoak, zer iruditzen zaizkizu? Beno, aurrera pausuak ez nuke esango daudela hainbeste ekintza gutxien Eusko Jaurlaritzaren aldetik, ez? Ez hori bakarrik, baizik eta ikusi dugu adibidez, bueltaren inguruko eztabaida eman denean, eta hor egon diren protesten inguruko eztabaida eman denean, Eusko Alderdi Jeltzaleak berak gobernatzen dituen erakundetatik oso argi utzi du, beraien prioritatea onura ekonomikoa zela eta ez protestak bestea adibidez. Hori nola ez dugu partekatzen, ez dugu hori izan behar dela herrinetan izan behar dugun postura politikoa, eta baita ere hemendik aurrera badude hainbat ahalmen eta hainbat neurri hartu daitezkenak, ez? Guk adibidez, eta eramango dugu legebiltzarrera, argi izango dugu, behar dugula ikerketa bat ikusteko zer nolako harremanak ditugun Israelekin zerikusia dituzten enpresekin, eta harreman komertzial horiek apurtu egin behar direla Eusko Jaurlaritzaren aldetik, eta enpresa horiek bete zituzten beharrak, beste enpresak bilatu, eta gutxienez eskubideak beste dituzten enpresekin lan egitea, ez? Duela egun batzuk zehazki, Atenti Electronic Monitoring enpresarekin dituzten harremanak aztertzea eskatuko zenutela esan zenuten, kontratua berritu dutelako, baduzue berritasunik horren gainean? Momentuz ez, guk egin dugu eskaera bat, eta ulertzen dugu hor erantzun bat egongo dela laizter, baina egia da hor markatu genuen enpresa konkretu bat, baita ere kontratua berriztatu egin zelako, baina baita ere gure intentzioa momentu honetan da aztertzea Eusko Jaurlaritzak dituen harreman ekonomiko guztiak Israelekin. Uste dugulako puntu oso garrantzitsu bat dela
genozidioa gelditzeko, Israeleri onura ematen dion edozein elementu gelditzea. Eta horrek esan nahi du, ez bakarrik harreman politikoak, baizik eta harreman komertzial guztiak etetea gure aldetik, edo gutxienez ahal dugunean publikotik. Gero badakigu, daudela beste harreman pribatu batzuk ere, gure ustez gelditu beharko zirenak eta presioa sortu beharko zirenak harreman pribatu horiek ere apurtzeko, baina hori da aurreko pausua baita ere. Politika orokorreko eztabaidaren atarian gaude, bi egunen faltan ezagutu ditugu, gutxi gora bera zeintzuk izango diren Imanol Pradales lehendakariak izango dituen izpideak, besteak beste, autogobernuaren garapena, estatu ituna edo zerbitzu publikoak. Partekatzen duzu horiek direla Euskadiren lehentasunak? Beno, nik uste dut lehendakariak baduela alde batetik egiten duela diagnostiko hori hasieratik esan dugu ez, hurbilago bat, aurreneko lehendakariak baino gertatzen ari diren inguruan, gehien bat nazio artean gertatzen ari direnaren inguruan, baina badirudi Euskadin dauden arazoak bakarrik erantzuten dutela kanpoan gertatzen ari denari. Eta ikusita zintzuk izan diren bere puntuak, hartuko dituen puntuak, nik uste dut ere hemen Euskadin hainbat gauza konpontzeko badaude. Horren barnean, argi dago, zerbitzu publikoen sustengarritasuna badela elementu fundamental bat, gure ongizate estatua mantentzeko, eta gure etorkizunean, baina, eta noski ere autogobernuaren garapena beti dago agendan, eta tresnak ekarri ditzake geure ongizatea hobetzeko. Baina horretarako autogobernuaren eztabaida izan behar da nola egiten ditugun tresna gehiago izateko geure ongizatea hobetzeko. Eta horretik joan behar gara. Hala ere, guri falta zaizkigu hainbat gauza adibidez, planteatu genituen beste 3 ardatz duela astebetez, bata da ziurtasunak ematea euskal gizarteari, eta horretarako ezin gara ziurgabetasunan konformatu, beste aldetik, eta nik uste dut hau da beti lehendakariaren eta EAJaren agendan agertzen ez den gauza bat da trantsizio ekologikoa, nola bermatzen dugun geure subiranotasun energetikoa eta nola bermatzen dugun Euskadi berde bat izatea, baita ere lanak sortzen ditulako, eta bestalde batetik etxebizitza. Nola egiten dugun Euskadin bizitzea sustengarria izatea. Etxebizitzaren kasuan gaurtik aurrera, eska daitezke abal horiek Jaurlaritzak martxan jarri dituenak 180 hori banketxe jartzen dutena, 120 falta den hori jarri ahal izateko. Bide hori partekatzen duzu edo beste bat hartuko zenukete zuek? Hemen bi alde daude. Nik uste dut guke pertsonei etxebizitzak lortzea edo etxebizitza batean sartzea bai alokairuaren bidez edo bai erosketaren bidez aurrera ematen dituen neurriak partekatu behar ditugula, jendeari erraztasuna ematen diolako bere etxebizitza bat izateko, ez? Eta hori jendeak eskertu egiten du, baina baita ere guk izan behar dugu neurri hauek ez direla magikoak eta neurri hauek ere efektu batzuk izan ditzatekela. Eta normalean dirua erretizten poltsikora doanean, hau da, guk adibidez ematen baditugu diru laguntzak alokairurako, diru laguntzak erosketarako eta bar, lortu egiten dena da pisuak igotzea baita ere. Eta hor, beste hainbat neurri badaudela, batzuk aurrera ematen ari dela ez, Bilbo zona tensionatua bezala deklaratu izan zen duela 2 aste, Gaztiz deklaratua izango da seguruenik etorkizunean, eta horrek ematen dizkigu beste aukera batzuk, adibidez, alokairuaren prezioak topatzea. Merkatuaren interbentzioa. Merkatua ez da interbenitu behar bakarrik, erosteko ahalera emateko edo dirua prestatzeko, ze horrek ere prezio igoerak ekartzen ditu. Merkatua interbenitua izan behar da baita ere kontrolatzeko prezioen igoera. Ikusi dugu nola, adibidez, supermerkatuko produktuak Euskadin jeitsi egin diren, elikadura jeitsi egin da, elikaduraren prezioa, eta etxebizitzaren prezioa 1,7 igo egin da azken urtean. Hori ezin daiteke pasa. EH Bildurekin agian horrelako gaietan sintonia hobea aurkituko duzu Jaurlaritzarekin baino? Nik uste dute ezkerreko indarrekin beti izango dugula sintonia hobeagoa, ez? Hori beti aurkeztu dugu.
PSrekin ere bai izan genezakeen horrelako eztabaida logiko bat, baina gertatzen dena da PSE EAJarekin gobernuan dagonean, balortzen ditu hainbat ahalera eta normalean beraien kapazitate politikoa eta ezkerrera begiratzeko aukerak galdu egiten dituzte Eusko Jaurlaritzaren barnean daudenean Eusko Alderdi Jeltzalearekin, ez? Nik uste dut hor baita ere, ezberdintasun handi bat dagoela PSren posturarekin eta Espainiako PSOEen posturarekin. Baina, beraien jakin gute zer egiten duten. Baina argi dago ezkerreko indarrekin guretzat errazagoa izango zela horrelako neurriei buruz hitz egitea eta horrelako neurriak implementatzea zen. Nik uste dut gauza batzutan antzerako diagnostikoak ditugula eta horrek ere aliantzak sortu egin dituztela beste leku batzuetan. Etxebizitzan beraz akordio komplikatu xamarra ikusten da, osasuna, hezkuntza, klima aldaketan Jon Hernandezek berak esan zuen lehendakariarekin bildu ostean lehentasunetan bai, baina egiteko moduan ez duela bategarria ikusten Jaurlaritzan eta Sumarren arteko harremana oztoporiek gainditzeko moduan egongo zarete. Guretzat borondate politikoa dagoen heinean oztopo asko gainditu daitezke. Baina guk ikusi baritugu aldaketak egiteko intentzioak. Egon zen momentu bat, adibidez, osasun publikoaren buruzko maila sortu egin zenean, nun guk aukera bat ikusi genuen, diagnostiko eta aldaketa sakon bat egiteko Osakidetzan. Gehien bat, privatizazioak gutxitzeko eta zerbitzu publikoaren indartasuna diru publikoarekin itartzeko. Eta ikusi genuen azkenan, prozesu hori ez zela baliogarria izan aldaketa sakonak egiteko. Beraz, esan bezala, seguruenik lehentasunetan ados gaude, ez da oso zaila ez da ikustea zintzuk diren lehentasunak geure herrian, baina guk argi daukagu, guk ezin dugu izan beti politika konservadore bat, gure herriak behar dituen aldaketekin, ezin dugu konformistak izan gure herriak behar dituen aldaketekin, gu ezin gara bizi ziurgabetasunez beteko mundu batean eta zan, hau da duguna eta honetan bizi egin bar gara, ez guk tresnak jarri baritugu mai gainean, adibidez, ziurtasunak emateko jendeari, gu ezin dugu bizi arriskuan adibidez, orain beste petrolio krisi bat badago edo beste krisi internazional badago energiaren prezioak igotzea berriro ere. Eta hori, hemen Euskadin dugu adibide oso erraz bat. Hori konbondu egiten da energia berdeekin. Nola izan daiteke geure energiaren sormen osotik, 6% bakarrik izatea energia berdea Euskadi. Nola izan daiteke Euskadira etortzea energia berde gehiago Nafarroatik guk sortzen duguna baino. Nola izan daiteke ibiltzea gelditzen energia berriztagarrien proiektuak. Nik uste dut hor, etorkizun bizio falta bat dagoela eta horretan lan egin behar dugula. Oposizioak ez du lan nahikorik egin lehen kurtso honetan horrelako politika gainean jartzeko? Oposizioak ea lan egin duen, nik uste dut, eztabaida asko izan direla Eusko Legebiltzarrean, lehenengo kurtso bat izan dugu. Lehenengo kurtsoan beti, ez? Hor, nik uste dut, aukera bat ematen zaiola Eusko Jaurlaritzari, lan batzuk aurrera eramateko, baina baita ere argi izan behar dugu gauza bat. Bata, Eusko Jaurlaritzak, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak gehiengo absolutua dutela, beraz, nahi dutenean ez dute ezer negoziatzen eta nahi dutenean aurrera jotze dute beraien kriterioekin, eta beste alde batetik, neurriak implementatzeko eta bizio implementatzeko ardura duena gobernua da. Beraiek izan dira hautatutakoak gehiengo batekin aurrera eramateko legebiltzarrak hartzen dituen erabakiak. Eta askotan, oso zaila da baita ere gehiengo absolutua duten gobernu batekin eztabaida sakon batean sartzea. Nik uste dut, esan dudan bezala, intentzionari batzuk egon direla, adibidez osasun mailarekin, baina proiektu hori ez zen ondo bukatu. Bigarren urte honetarako beraz, oposizioaren tonua zertxo bait gogorragoa izatea espero duzu, edo ala horrek usten da? Gogorra izango da behar den nenean. Nik uste guk beti egiten dugula oposizio eraikitzaile bat, beti plantatzen ditugula argitasunez zeintzuk diren geure posizio politikoak eta zeintzuk diren
geure helburuak, eta gogortu beharko ditugu geure mezuak ikusten ditugun erantzunen heinean. Guk ikusten badugu oraindik hurrengo kurtsorako politika izango dela kontserbadorea eta konformista, orduan bai gogortu beharko ditugu geure tonuak. Autogobernuari buruz hitz egiteko garaiare iritsi da, aste hau gakoa izango baita transferentzien gai horretan. Maria Ubarretxena bihar bertan biltzekoa da autogobernu sailburua Joaquin Pérez Rey laneko estatu idazkariarekin. Bilera honetan bai lortuko da prestazio horiek, langabezia prestazio horiek Euskadira ekartzea. Beno, nik ezin dezaket zein izango den bileraren emaitza, baina nik uste dut azken uztailean izan zen eztabaida horretan, eztabaida faltsua nire iritziz. Zergatik, faltsua? Bueno, uste dute jarri zelako foku bat existitzen zen impedimentu batean, ez? Eusko Jeltzaleak izan ditu hainbat aste esaten, Sumarrek ez duela guztien transferitza egitea tal, nik uste dut hori zela horrela izan. Baina zerbait gertatu zen, ezta? Ze PSOE-ren ministerioarekin bai aurrera atera zela, Sumarrenarekin ez? Gertatu zena izan zen transferentzia landu gabe zegoela, hori gertatu zen. Eta nik ez ditut hemen detailerik izango, baina badaki bakoitzak zenbat bilera izan ziren transferentzia honetan lan egiteko. Eta baita ere zer esan zitzaion Eusko Alderdi Jeltzaleari ministeriotik. Eta guk gero publikoki esan genuen, dela, ez dago, guk argi daukagu Gernikako estatutua bete egin behar dela, guk badakigu transferentzia hau gizarte segurtasun pakete horren barnean sartzen dela, eta eskatu genuela zela, lan gehiago egitea transferentzia hau ekartzeko, azkenean hitz egiten ari gara langabetuei buruz. Eta langabetuak dira ahultasunean eta babes handia behar duten pertsona batzuk, eta horretarako, eta beraien beharrak kudeatzeko transferentzia ondo egin behar dela. Nik uste dut orain beste bilera honetan aurrera pausu argiak emango direla, konpromesu horren barnean, ikusiko zein den emaitza, baina lan pixkat egin da, seguru nago, transferentzia alden lehen bailen helduko dela. Lehen bailen urtea amaitu baino lehen, akordatu bezala? Batzutan, gobernuak duen konpromisoa urtean baino lehen heltzea da, hori izango zen desiragarria. Batzutan baita ere lanak luzatzen ditu konpromesuak, nik ezin dezaket hemen esan ezakit nola bukatuko duen lan horrek, baina desiragarria izango zen urtea baino lehen heltzea, noski. Estatutu berri baten ituna ere mahai gainean dago, horixe izango da etziko politika orokorreko eztabaidan gakoetako bat, duela egun batzuk entzuten genuen Alba Garziakon hartzen zuela, ez duela negoziazio mahai horren berririk, gonbidapen berririk jaso duzu, balduzu berririk horren gainean? Aurten gure intentzioa izango da baita ere horren inguruan, eztabaidak irekitzea alderdiekin, uste dugulako aportazioak egin ditzakegula. Eztabaida ofiziala ez da hasi, legebiltzarran ez da hasi eztabaida hori. 2018an gelditu egin zen, egin genituen lan horiekin, eta berreskuratzeke dauden lan horiekin. Estatutua ezin daiteke aldatu legebiltzarretik pasa gabe, eta egia da, esan genuen bezala kurtso hasieran, gure intentzioa da, honen lan hauetan, gure aportazioa egitea, humiltasunez, gu badakigu zein den geure lekoa, baina baita ere, badakigu momentu batean ere, kongresuan eztabaida egongo dela, hor gure laguntza eta gure bultzaera garrantzitsua izango dela aurrera eramateko, nik uste gainera aktore guztiek argi daukatela momentu honetan dagoela aukera, baita ere kongresuan estatutu aurrera eramateko, eta horregatik lanak egin behar direla orain, eta hor gure eskua zabila daukagu gure aportazioak egiteko, uste dugulako baita ere gure espazio politikoak aportazio oso garrantzitsuak egin zuelako bere egunean, duela bi legaldietan, egin genituelako lan asko estatutuaren inguruan, eta beti defendatu dugulako estatutu berri bat edo eguneratu bat behar dugula. PSE jada jarri du lehen marra gorria, autodeterminazioa da Euskadiko sozialistentzat, Sumarrek baldu marra gorririk negoziazio honetan? Guk gehien bat marra gorriak baino uste dugu
estatutu berri bat behar dugula, eta badaudela hainbat eztabaida blokeoak sortu ditzaketela, eta ahalmena izan behar dugula eztabaida horiek izateko, argi eta garbi, irekian, arazorik gabe, baina baita ere estatutuaren eguneraketan aurrera joateko. Guke adibidez, ja esan genuen bere egunean, guretzat adibidez dago arazorik naziotasunaren aitorpen bat egiteko estatutuan, hori argi daukagu, mekanismo demokratikoak ezartzeko, hemen hartu behar diren erabakiak hartzeko, baina hortik aurrera, behar da, aurkitu behar dugu puntu bat, nun eztabaida batzuk blokeanteak ez direnak eta estatutuaren eguneraketa aurrera joten den. Estatutuaren arazoa ez da bakarrik estatutu politikoaren inguruko eztabaida. Estatutuak falta asko ditu. Falta zaio eskubide sozialaren blindatzea, falta zaizkio hainbat referentzia gaur egungo instituzionalitateari, hainbat lan egin behar diren, hainbat gauza behar dira. Eztabaidak beraz luzerako joko du. Lander Martínez, Zumarreko diputatua, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei.